Abiadura handiko trenaren mafiak 5 familia hunditan banatzen ditu irabaziak. Bat, Institución Futuro. HTaren mafiaren garuna, lobby politiko eta idei ultraliberalen laborategia. 2. Nafarroako enpresarien konfederazioa, beso betearazlea. 3. Merkataritza ganbera, mafiaren legezko aparatua. 4. Ingeniarien elkargoak, HTaren mafiaren teknikari adituak. 5. Sare zibila, Nafarro osoan zabaltzen diren legitimatzaile sozialak. Nafarroako HTaren mafiako berri emailearen lehendabiziko kapituloan Institución Futuro, mafiaren sustantzia grisaren kapoak ezagutuko ditugu. Jose León Taberna, Nafarroako ogiaren kartelaren patriarka. Javier Kreisel, extraktibistetan extraktibistena, Magnesitas Navarraseko zuzendaria. Jose Maria Arakama, bi noranzkoetako ate birakarietan aditua. Miguel Canalejo, multinazional handien zuzendari eta aholkularia. Joaquín Villanueva, Espainiako batasunaren aldeko enpresaburu aktivista. Eta azkenik Jose Antonio Sarria, tokiko enpresak multinazionalei likidazio salmentetan aditua. Mafiaren arpilatzearen eta boterearen aurka, otsailaren 21 manifestazioa, Iruñean.